Nafarroan peinak ez dire falta, San Ferminetan han egoten dire lehenengoak girua patzen eta Burlatako bestetan ere ez. Hemen ere badaude hainbertze peina eta hoietako baten gara hurbildu bar gara gaur. Ea girotzen garen eta ea besta elkarrekin iteko aukera dugun. Eta hemen gaude, Kristinarekin burlatar batekin, bestak ere gogotsu atrasitituena. Zer moduz, Kristina? Oso gustora, beronekin gainera oso ongi. Bueno, goizetik egon zara giroan edo nola? Bai, goizetik. Da, ze izan da gaurko plana pixkat, konta iguzu? Bueno, orain egon gara hemen bazkaltzen, eta orain hemendik aterako gara peinak herrian zehar bueltak ematera. Eta zuk instrumentoren bai jotzen duzu edo nola izaten da pixkat? Bai, baina ez da, kasu honetan. Ez, baina, txaranga bat etorriko da, eta txarangarekin aterako gara. Orden, dantzariek zate burladan, eta gustatzen zaizu euskal kantekin eta herritik barna joatea? Bai. Eta festa asko gustatzen zaigu, bai. Ederki, orduan indarrak hartu eta ea dantzan ikusten garen. Eskerrik asko. Zuri, Kristina, gero arte. Ale, agur. gaur girotuko dutenetako bat, zer moduz zaude? Oso ongi. Zure izena? Jaitxo. Eta konta iguzu pixka, noiztik zabiltza hemen txarangarekin lanean? Aspaldi, 10 urte baino gehiago daramat hemen txarangakin. Txaranga berdinakin gainera. Orduen, aguantatzen zate bat bertzei gutxi gora bera? Gutxi gora bera, bai, gutxi gora bera. Bate bat izin da alferren bat, hola kostatzen zaiona lanitea pixket. Bai, gehien bat, ni neu. Orduen, zuzara pixket da taldeko alferrena? Alferrena seguro. Baina alare herriko bestetan lanian, aurten ere. Bai, baina herriko besta dielako, bestela igual etxen geldituko nintzake. Eta konta iguzu pixka, zenbat egunez jotzen duze Burlatan? Burlatan
burlatan beti jotzen dugu, bueno, azken aldi hontan, 2 egun. Aurreneko egunen, txupinazo egunen, hemengo herri erakundekin, eta gero gauen Peña Euskal Herriarekin. Eta gero, 19an jotzen dugu burlatako peña guztiekin. Eta hor izanen da igual giro berexiena edo jende gehien hurbiltzen dena, ez dala? Bai, igual hor, ja, gainera azkeneko eguneak diena eta, pues, hor dena botatzen dute jendea eta... Egoten dire hor atope, ez dala? Tope, bai, atope. Bai. Ederki jaitxo, bueno, ederki pastu jaiak eta ikusiko gara kaleti barrena, bai? Vale, eskerrik asko. Venga. Burlatara torri eta lanian patu naute hemen ere bai, eta hemen bertzo langile bat. Zure izena? Nirea ez, Raúl Clemente. Bueno, konta iguzu pixkat, nola hasi dire bestak, ongi hasi dire? Nahiko lasai, umeekin jolasten, apainatzen, gero aitonekin eramaten, gauza horiekin. Pasioan eta denendako leku ez dala? Bai, guztientzat. Eta hemen badago lana edo nola, edaten dute burlatarrek edo kostatzen zaie? Etxekoak, hemen etxekoak. Orduen denak zaunek? Bai, hemen jartzen dugu beti makarra da asko, orduan etortzen dira hemen makarrak. Bueno, makarrak izaten dira honenak, Bai, beti. Eta gero hemengo diruakin ze egiten duzue? Gastoak ordaintzeko, normalean, iristen baldin bada. Bestela, bueno, ez dakiz egiten dugun, Alik da, garrantzitsuena da ongi pasatzea eta festak berriz ere jarraitzea, ez da? Hori da, eta diru gutxi gastatzea. Hora, bueno, ongi pasa eta ikusiko gara lanian edo bestan, bale? Berdin, gero ikusiko gara orduan. Bale, gero hartio. Gaztielak haunditzetan izaten dire bestan gehien sartzen direnak eta giro berenian pastentuztenak bestak eta hemen daude horietako bi, zure izena? Naroa. Eta zuria? Aizea. Bueno, gustatzen alzaizkizu burlatako bestak? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena? Erraldoiak, autos de choque, dantzak... Autos de choque. Autos de choque, eta zuri? Autos de choque. Ere bai, eta erraldoietara ere bai joaten zara? Ez. Eta zu joaten zara erraldoiak ikusten? Ere bai. Bai joaten zara? Eta gero zeiten duzu, dantzara ateratzen zate gurasuekin? Ez. Ez duzu dantzik egiten? Ez. Baina seguro gustatzen zaizuela Coca-Cola eta kasta horrelakoak edatia baiet. Bai? Eta zuri? Eta ez du gustatzen? Zer daten duzu, ura bakarrik? Bai. Bueno, ongi pastu bestak eta ikusiko gara, bale? Bale. Eta peinetan atratzen denetako bat hementxe dugu, zure izena? Arkaitz. Bueno, Arkaitz, noiztik zaude peina unten? 18 urte beti dituenetik, duela 9 urte. Eta konta iguzu, hau da burlatako peinaiko berena edo... Beti oberen aldabea manda. Orden girotzen duzu eta egunero ateratzen zate edo nola da? Peina moduan egiten dugu festan 2 egun, eta gero egiten dugu peinan egunero gauzak herriarentzat. Eta adibidez ze ekintza egiten dituzue? Gaur daukagu poteo hau peinen artean, gero gauean baitugu mexikana kontzertuak, biharrik bar dugu arratsaldean jinkaina bat, gero ere baitugu kontzertu gari astean zehar, eta goizean egun bat ez dakit zein aurrentzako jolasak. Orden saiatzen zate adin guztietako jende handako ekintzak egiten eta herri guztiak konten uzten. Bai, saiatzen da jende etortzea peinara eta gustora gotea, festak disfrutatzea, eta bueno, ongi pasatzea, dela importanteena. Bueno, espero dugu ederki pasatzea bestak, animatuek egotia eta denborak laguntzen duenez, moixkortu pixketere bai egitea. Pixkete edo asko. Ikusiko da, Bai, ikusiko da, denborarekin. Bueno, ongi pasata ikusiko gara gu ere bai horti barrena. Bale, mi esker eta ongi pasatzuk ere. Gero arte. Hurbildu gara peinetara, hurbildu gara jendean gana eta ederki hartu dakute gainera, gogotsu daude eta gu ere gogotsu gaude. Horregatik, peinen atzetik ganen gara, txarangara girotuko duen peinen atzetik. Eta dantza egitea ez da faltako gaur, beraz etorri gurekin.
Dagoeneko eguna amaitzear dago, naizta gaua astear dagon eta gauetan izaten den haunditzetan giro onena. Baina gu gaurkoz bagazi, plazer handia izan da goizetik txupinazoan egotia. Buru handi eta erraldoiekin eta gero peinekin. Mil esker zuri ere hor egotiegatik eta lasai egon bihar berriz ere burlatan egonen garelako. Zuei dena transmititzeko. Laizter arte.